Apirilaren 28ko hauteskundeetan 2 boto emango ditugu, Espainiako Kongresura eta Senatura. Senatuko papeleta eta gutunazala sepia kolorekoak dira. Papeleta bakoitzean gehienez 3 hautagairi jarri behar zaie isa, hau da, 3 hautagairen alde bozka daiteke. EH Bilduk etxera hauteskunde propaganda gixara bidali ohi duen papeletak isak jarrita ditu. Aldiz, postabidezko botoak eta hauteskunde egunean hauteslekuetan bertan dauden papeletak ez dira markatuta egoten. Nola markatu? EH Bilduren logoa bilatu papeletan eta EH Bilduren 3 hautagaiei isa jarri. Nola bozkatu? Papeleta sepia gutunazal sepian sartuta. Zurekin gehiago gara.